No, en plan... A ver, itxegin. Itxegi, kaixo, proba bat, kaixo bi, orain. Baina, bai, jazta. Entonces... Orduan bai. ¿Qué hace? Jaun Andreok, ongi etorri. Maketo presentzialera, txalo bero bat mesedez. Lortu dugu. Maketo presentzial, kalitatezko bat lortu dugu. Bueno, kalitatezko arenik. Bai, begira. Osa, bai, daukagu ekipoa ona dago. leku bat, kamera on bat. Digo, ekipoa kalitatezkoa da, baina pertsona kalitatezkoa... Bueno, pertsona pizkanaka. Claro que sí. Mikroan atxan eskutatu... Zaitezke lite. A ver... Itxoin, egin dezake cosa bat. Esan. Zer? Zer egiten? Bilbokok. Ya está. Jajaja. Gidoia ez, oraindik ez dugu gidoirik. Esamar diogu, eman dizperdizkiogu eskerrak, Bilborrokeri. Egia da. Eskerrik asko Bilborrokeri, lekua guztagatik. Bai. Eta orain... Eta beste erakunde bati, ez? Bueno, pizkanaka. Baina hori, gure intentzioa zein da, hemendik aurrera... Spiderman berdago, Larreategi, IPZ, nori izango da IPZ? Ez dakit. Punki desnatado, ole Punki, el punkarra. Ajustatu mikroa, ez da ondo entzuten, baina... Ego behar da gehiago, edo urbiltu bat gara gehiago. Baina entzuten zaigu... Urbiltzen manaiz horrela? Zer, entzuten zaigu baso. Baso entzuten zaigu... gure lehenengo eguna da, gaude probak egiten, egon gara, arratsalde osoa ez, baina dramatzagu ja ordu bete, ordu bat tapiko dana ajustatzen, guretzat dana berria da, orduan lehenengo egunen fallo teknikoak badaude, mesedez, barkatu iguzue. Baina, bueno, gure intentzioa, nik uste dintzita, Maritere fondoan. Bai, itxita da. Bai. Ipini mikroa zuen gandik urbiago, entzute zaigu basu orduan. Pues Harry, Heitzi Martin eta guri igo gehiago. Loko. Bai, ba, ja, hasena un foto potente. Holan hobeto? Bira, Martin entzuten da asko saltuago, goikoa gara gu edo Martin? No, biak zara. Bestela jetxin asaso ni. Hori edo maian mugitzen. Bai, nizan naiz, barkatu. Ja, badakit goian dugula, baina izan behar da irurentzat. Claro. Orduan jarri dugu... Orain ondo entzuten da? Edo basu berriro. Captura de entrada audio. Uste dut ja, hobeto entzuten dela, ezta? Martin, hitz egin. Baina, bera goia txatik ez da... Hobeto entzungo, no? Igual da hau. Orduan zergatik... Kontu zedu ez mugitu kamera, zaudela zuen. Baina mugitzen ari zarete. Direkzionala... Ja. Ez daki lerrategi. Duzu hori? Nortzuk ari dira hitz egite, eske atzetik daukagu, bai, Maketo irratia, orain famatuak garenez. Orain gara enpresa bat. Bai, literalmente, eta kontratatu dugu jendea, gure teknikariak izateko eta kameraren atzetik jendea dugu gure Maketo irratiaren txalan egiten. Así que, txalo bero bat teknikariak eskerrik asko. Teknikarien burua da txirulaz. Baina, bueno, daude araza konpontzen orduan, pizkanaka suposatzen dugu hobeto entzuta. Zuek esan txarto da, dauden gauza guztiak eta saiatuko gara Martin, konpontzen, bale? zuk jarri alduzu zuzenekoa aparte ikusteko joan entzuten den eta zuk esania entzuten den. Bai, eta daukat, eske bestela ezin dut zuen irude ikusi. Ez dago kamerara jarrita, zer. Claro. Bueno, eta hori, esan dakoa gure intentzioa da, hemendik aurrera Maketo irratia hemen egitea, era presentzial batean, denak batera. Hau da piloto moduko bat. Hori da. Hau da, fase proba bat, gaude dana testeatzen esan dugun bezala. Gaurko maketoa arazoa konpontzen. Eta hori, jo, ez dakit. Aurreko maketa bai izan zen arazoa konpontzen. Literalmente. Bai, maketoa arazoa konpontzen. Aurreko maketa izan zen Maritereren etxean. Bueno, erdikoa, ez? Bat egon zen tracking eta jo baino lehen. Hartagoa. Ia da. Aurrekoa ez, azken aurreko izan zen Maketo presentzial bat, saiatu ginen
pues guzti hau etxe batean montatzen, baina orain leku bat dugunez, orain egin zigun ilusio pila, ona etorri ginenean, erakutsi ziguten guztia. Erakutsi ziguten, oza, nik ez nekien... Bai, egun normalen gaude dituta maketo egiten zigarro batekin, bombilla batekin eta portatil batekin. Literal. Eta Landerrek esan zidan, gero esango dugu zergatik nola heldu ginen onarte, baina Landerrek esan zidan Bilbo Rockek leku batzuk zituela edo... Eskaintzen zuela lekua, ez bakarrik, berez Bilbo Rock ezagunagoa da eskaintzen aretoak ensaioak egiteko taldeena. Bai. Baina bai ikusi nuen, apuntatu nintzenean ensaioak egiteko ere bai ikusi nuen bazegoela podcastetarako bat. Eta ez dakit oraindik erabilela zen, ala ez komentatu egin nizun, orain dela nahiko otxo. Baina hotxe genuen airean, ez genuen... Bai, eta joan ginenean, Tracking Billboard, Tracking Billboard lehiak eta... Irabazin genuela. Egia da, irabazin dugula, bai, jaun Andreo. Irabazin genituen aurkari guztia, podcast zauden guztiak euskaraz. Hainbeste ziren, euskara zauden podcastak, oso zaio. Literal. Baina bai, hori, gero kontatuko dugu. Baina bai, etorri Bilbo Rocken gaudenez, saria batzen... Arkakusiok zenbat ziren. Asko. Gazteleraz asko ziren. Eta euskaraz? Bueno, baziren. Beste. Bai. Bazegoen unitate bat. Hori da. Baina, bueno. Kopuru finitu bat zegoen. Exacto. Bai. Gara podio guztia. Literalmente. Lehenengo saria, Maketo Irratia. Eta bigarren saria? Maketo Irratia! Eta hirugarrena? Maketo Irratia! Hoberenak gara, bai hori zen. 1000 euro, Josurentzat, 1000 euro, niretzat eta 1000 euro. Hasi barrentzat, zela zaude hasi bar gaur? Ondo. Bueno, baina hasi baino lehen, nahi dut esperientziatxo bat kontatu, da gaur amestu dudana. Vale, es que... Sekzio gaitzen da, Josurekin ametxetan. Vale, es que izan dut begira, atxo ez dakit urduri banegoen edo emozionatutan egoen ona etortxagatik, eta... es que ez dakit zer hau den egiten. Ja, barra egiten. Saiatzen ari dira kroma, lortu dute kroma egitea. Vale. Bai, hemen daukagu Martin. Esaizu ez enfrentan daudenei que te calles. Zaudetela oso altu hitz egiten. Oso altu hitz egiten. Baina, bueno, ez que entzuten zaie dena. Entzuten zaizue dena. Mikroa hemen aurrean dau. Baina sensibilitate handia dauka. Saiatu bestela basoago, bueno, urrengorako saiatuko gara aurreko mikro deskonektatzen, ez dakigu ze mikro duen. Baina, bueno, gaur mikroa dute irekita, ke? Hor daude beste bi mikro, edo webkameko mikroa. Claro, es que igual webkama mikroa du. Orain? Orain? Entzuten zaie? A ver, hitz egin teknikariak, mesedez. Aupa. Kaixo? Uste dut orain ezaiela entzuten. Ja. Espero dut orain ez entzutea. No, kanporata... Entzuten da, entzuten zaia. Kanporatzen dut edo zerbait. Daude hemen. Bueno, hori begiratu, bale, eta nio ahi erretuko du nire bizitza kontatzen. Bueno, hemen daukagu Martin. Hemetxe. Baina, bueno, izan dudan amets gaiztoa, hau benetan. Bale, kontatu. Gaiztoa? Amets erdi gaiztoa, baina bai, nahiko txarra. Ametsa bai, arkakuzo, honeta dagoaz. Galtzen zenituen irabazitako 1000 euro? Askoz txarrago. Adi. Claro, atxo hori esan dakoa, nahiko urduri edo emozionatutan egoen, hemen egingo genuelako Maketo Irratia, eta amestu dut, egiten genuela Maketo Irratia kalean. En plan, kalean, justo, San Anton Elizaren aurrekaldean dagoen bebekan. Zubiaren azpian? Zubiaren azpian ez, justo hor aurrekaldean. Dagoela como plazatxo txikitxo guen edo, ere txikitxo guen. Bai. Bale, eta hor, montatzen genuen karpa bat, eta karparen barruan egiten genuen Maketo Irrati presentziala. Bueno, movida da... Mitin politiko bat moduan. Bai. Exacto. Globotxoak ematen... Literal, hori da. Eta, bueno, gauden guztiok, Maketo Irratiko guztiok, bertan egiten zuzenekoa, ez dakit ondo edo txartu atera bazen, baina movida da, gero irtetean guztiak baten direla etxera, baina Zibarrek esaten dit, buelta bat emateko. Eta, bale, onartzen dut eta buelta bat ematen dugu buelta, tal, eta bueltatzen garenean berriro karpara, badago polizia pilo bat. Polizia pilo bat, eta daude, pues sin más, movidak egiten, bankuan, bla, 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 eta Zibarrek esaten du,
Bueno, orduan batu barko dugu karpa guztia, hori ja, makete horreta bukatu denez, orain batu barko dugu urrengo estirarelako. Eta poliziak esaten digu, baina karpa zuena dena, zuena da, eta gu, bai, barduan izun bat jarri barko dizuegu, 5.000 euroko izun bat, Ole. Hoy dira bost tracking Bilbao, literalmente, Hoy dira bost 5.000 euroko izun bat, ezin delako eremu publiko batean podcastik egin Bilboko udalaren baimenik gabe. Eta ez genuen baimena eskatu. Badirudi ezetz. Claro, ni negoen, Zurreta lur. bai, en plan, atake. Eta gainera zegoen nire aitite, ez dakit zergatik zegoen nire aitite hor ondoan, Eta Maria Carey. reakzionatzen, eta uste dut triste jarri zela. Eta polizia batek esaten dio nire aititeri. Kendu zaitez. Kendu zaitez erditiz, agure, algo así, en plan, bueno, gazteleraz. Monipekin sartu aurretik gogoratu gaudela Bilboko udalaren espazio batean. Tu, baina, eta nik esaten diot errespetu honez, gainera gogoratzen dut esaldia. Señora gente, le digo, no se meta usted con mi abuelo. Usted. Claro, ni todo formal, no se meta usted con mi abuelo que no escucha bien, esaten diot. Vale. Eta poliziak esaten dit, nola da? Desacato a la autoridad, edo nola da hori? Ez dakit edo... nola da, sartzen zarenean mobila polizia batekin, en plan... ez duzunean kasu egiten poliziari, nola da? Cuestiona la autoridad, ya que se, ez dakit horrela zez. Dauka izen bat, eta esaten dit, beste 5.000 euroko beste multa bat. Eta ni, ez dut sinisten. Pues beste bost tracking Bilbao. Baina ez dizut, esan dut, todo formal, nire ititez duela holan hitz egiten, eta bueno, unas movidas, ni aserre poliziarekin, hasi bar. Azten da, lasai jozu, irtengo garela hemendik, joango gara epaiketa batera, hau ez da bidezkoa, eta aurkezten dit bere aizpa, badirudi, ez dakit bere izena. Hobeto. Aurkezten dit bere aizpa, badirudi dela epailea ez abokatua. Por la cara. Por la cara, osea, pasatu da. Ingeniera izatetik, abokatu izatetik. Eta azten da esaten, en plan, begira, egingo dugu hau eta hau, ez dela bidezkoa, horrelako multa bat jartza, bueno, eta benetan altzatzen naizenean ametxetik, altzatzen naiz superagobiau de, gaurko maketoratea txarto aterako da, izan dudan ametxagatik, neukan como mal presagio. Eta sin más pasatu txarto, bale? No, que nor zen abokatua. Tatox. Egia da, Tatox zen gure abokatua. Antxinako lagun bat, orain desagertua. Etorri nahi duzu? Ja, sartu. Bai, orain sartu. Orain dator... Orain etorriko da Aritz. Baina, bueno. Bai, desakato, ni oituta nagola. Sartu da... Sartu da Joane! Ojo, beste gonbidatu bat. Vale, Joane. Bueno, gure realizadora justo eraman ditu eskuak burura, en plan ez zaten. Konfiguratu barko ditut beste 17 gauza. Vale, orain, Joane, bueno... Gauzatxoak etorriko dira. Txirulasek dana ajustatzen duen bitartean, gaurko atala da komentatzea bizi genuen esperientzia Tracking Bilbao podcastin lehiaketan. lehiaketan. Konfiguratuta egotea. Claro, Tracking Bilbaorekin dator bideoa. Vale, baina kontatu dezakagu historia nola heldu ginenen arte eta gero bideoa. Vale, baina ez da hasi orain dira. Tampoco oso historia. Aitzon, Joane dago etxe egiten. Hasi da. Claro. Bai, zuzenan gaude, Joane. Vale, pentsatzen vale, muy bien. De hecho, Arkakusok agurtu zaitu. Bihotz bat bidali egin dizu. Ze polita. A ver, qué estrés. Ez dakit posible baden realizadore bat igotxa Joaneren volumena, hemendik ez dela oso altu entzuten. En plan... A ver, bestela platu ditut... Horrela hobeto. No, ya está, horrela entzuten da ondo. Horrela bien sartzen da mikrofono. Ondo. Pues bueno. Es, porque, o sea, está insensible. Igual, ¿no? Entzuten da Joane bikoiztuta. Bestela platu ditut... Epea ditut kasko hau, No, baina lasa dago entzuten eri garela zu altabozetatik. Orduan mikroan sartu egiten da, hori da jakin nahi duguna. Ez. Bale, zuzo de kaskoekin. Entzuten, ongen entzuten da. Bale, claro, es que daukagu orain nahi du kaskoekin entzuten zuzenekoa. Bale, edo... Bale, Tracking historia ez da oso luzea. Bale, lehenik eta nola deskubritu zenuen, Asibar, zu izan zinelako bidali zenuen WhatsApp taldetik, lehiaketa bat zegoela Bilbo Mailan. Bai, pues zima eso zen nengoen Instagramen eta mitiko iragarki bat
Eta pues hori. Iragar, baina, Traikin Bilbaok hainbeste dirut du. A ber, Jartzeko iragarkiak. No zen iragarkia. Instagramen. Hain. Osea, uste dut zela iragarki bat. Osea, ez dakit dut bat zen iragarki Ja, edo atera zitzaizula. Bai. Supongo que iragarki bat. Eta hori, pues, hartu nintzen jartzen zuten enlacean, Bai. irakurri nuen, eta pues bidali nuen taldetik eta jazta. Eta regeneratu egin Bai. genuen por la cara. Bidali zuena Zibarrek WhatsApp taldetik, behiratu genuen eta esan genuen, pues apuntatzen Grabatu, gara. eskatzen ziguten programa piloto bat. Bai. Hori da, Grabatu genuen el maximo programa piloto. 20 minutuko programa piloto bat, eta pues hori erabaki genuen, de hecho, izan zen ostiral batean, oiko maketo irratia grabatu ostean, esan genuen, bale, pues orain grabatuko dugu beste maketo irrati bat, 20 minutukoa, ezin den ikusi, okultoan jarri bar zen soilik epaileek ikusi alzutelako. Eta orain ezin dugu jo. Ez dakit, egia esan ez dakit. Zu dirua jaso artez. Ez digut ordaindu orain. Pizkanaka. Nik ez dut presioa sartuko. Baina zuzen. No, baina hori, Ez digutela ordaindu. eta mobi izan zen, deitu zigutela hasteko Bai. Euskadi irratitik, elkarrizketa bat egiteko, Bai. Tracking Bilbao sariak zirela eta. Bai. De hecho, ikusi nahi baduzu elkarrizketa, YouTube ere egota dau, oza, gure maketo erratiko YouTube kanalera. Galdera zuentzat, uste duzue elkarrizketatu zigutela jadanik sekitelako Bai. irabazleak inela? Bai, Hombre, Ese no. aurkeztu garen bakarra. Kontatu nion hau, Joan, ez dakizun, baina ikusi dugu parte hartu zuten podcasten lista, eta badakizu zenbat podcast aurkeztu ziren euskarazko ora. Bat. Gu bat. Bai. Historian irabazi ditugun 1000 euro errazenak. Tu, let's fucking go! Benetan? Bai, easy peasy. A ver, nahiko triste. Arkakuzu dio Ezekiela. Ezekit, oza, zuk esenekien edo gorkak bai. Ze aste bete lehenago, imposible. Ja, azte bete lehenago. No, baina zuri ia da bizatu inzizutela aztezkenean. Bai, egia da, aste bat lehenago. Bai, bueno, igual Gauza bat, ez zuten esan... Urbildu zaitezke. urbitu zaitezke. Ja. Beno, hemen zuek guztiokin, Aritz? Urbildu hasi behar nirena. No, baina ez dakigu mikro hori den edo kamera den mikrofono. Ahi da, hau da. Hau da, lehen egon gara probak egiten, golpeak ematen eta ondo entzuten zen, no? Vale. Entzuten da bikoitz berriro? Ez. Esan duzu baietz, edu. No. Bueno, sartuko dira laintxe bertan. Esan du lehen arkakuzo kondentzuten dela, así que fiatuko. Hori da, gero ingo dugu probak. Baina hori, zer nagoen esaten, jaztu zait. No, ze... Zuk, bai. Seguro jarri nahi duzula sudadera egiten berarekin. Orain edo dut. Bai. Esan. Nekatuta. Animo, Katuta. esan zeu zer. De planning. Ondo zaude planoan, Ez que mugitu behar zarete pizka bat. Vale. Ja, baina ez dugu No. ikusten Kaixo... beste pantalla. Maketo. Mugitu Maketoa. horrantz pizka bat. Zuzar maketo hori, bai. Dinot, deitu zizutenean, Bai. ez zizuten... No, egon gara bilera batean, jendearekin, No. eta erabaki dugu Bai. zuek irabaztea... Baina gaude orain Euskadi irratikoarekin, ez irabazleekin. Ah, vale. Hori, pausu. Deitu ziguten, hori Euskadi irratikoek, gorkak deitu zidan. Hori, lo de... Eta niri gorkak esan zidan, gure maketa ikusi zuela. Eta, Ez, igual maketa esan zuenean, esan zuen... igual maketo irratia. Presentziala. Igual maketo Porque presentziala. gero elkarrizketan ez dakit entzun duzuen irratiko elkarrizketan, porque Entzun behar duzuena, por cierto. hitz egin egiten du, orain dela Bai, bi maketo. Duela bi asteko Maketari podcast buruz. presentziala. Sala, Zuen YouTubeko kanala, Bai, bai, akabuzo dion, Martin. bale. Bale. Ba, bueno, hori ikusi zuela eta gustatu zitzaila, barregarriak ginela. barregarriak, komedia, En fin. humore. Supuestamente. Zer? Eso supuestamente. Zer esan duzu? Zerrak beharra egin duzu, Izberrezka. Zer pentsatu de berra egiten Entzun da... Ah, baina esan da, hau. Ah, joder. Ez da esan da. No, ja. Pero izan da... Bai. Busquera asamblada. Bueno, total. Hori, deitu zigotela,
Eta, hostia, hau ez... Aiora, nivelazo. Nor da... Aiora. Basura Aiora. Bai, nivelazo. Ai, kaixo Aiora. Zelan? Bueno, hori, deitu zigutela Euskadi Erratikoak egiteko elkarrizketa tal, eta izan zen movida bat, porque, claro, geuden Maketo Erratiko kide guztiok Espainiako punta batean. Espainiar estatuko punta batean. Ni nago nire herrian. Bueno, claro, eso me tenés. Vale, claro. Herrian, Aritxbe herrian. Asibar? Bilbon. Baina zeuden hortiko porretan. Noiz izan zen. Larun batean. Bilbon. Lander be Bilbon. Baina gero... bueno, Julen zegoen Bakeiran, Joane... Oi, izango nuen zu malakarrekin. Zukarrietan. Busturia, Busturia. Busturia, markatu. Eta Martin zegoen Sevillan. Sorginak nongo? Eta Martin Sevillan. Eta... ¿Cómo que barkatu ez boiera naiz? Ni sartu naiz ostenan da full autismo, tío. Horregatik esan diot, ni bai. A ver, nik esatu dut, que azken aldia sartu zala Aiora Maketoko irratiko programa batean borratu behar izan genuen YouTubeetik. Hostia, egia da. Bai. Ne biran, ni Aiorataz beti goratzen naiz esandako komentarioa bere, ez daki zer duen, pertsona laguna, aurkestean... Bale, izango duzu programako goza bat? Ez, izango dut, Durangon egon ginenean batera. Bai. Esan zuela en plan, bai, eske ni pertsona lagun monogamo bat dut. No, como dijo, tengo una relación monógama. Eta gustatu zitzaidan el recalco de daukat una relación monógama. Se me pareció en plan inusual eta bargarri. Hombre, bastante usual, ¿no? No, baina, normalean ez duzu esaten, bai, daukat relación, bueno, esaten duzu, bai, ez una relación, edo daukat bikotekide bat dut, ez duzu esaten, bai, bikotekide monógamo bat dut. Barregarri iruditu zitzaidan recalcátzalo de monógamo, vale, ya está. Claro, al principio, esa no es una monógamo, o sea, vale, procesatu dut askartzala monógamo, en plan, vale, pero unicelular ulertu dut, en plan... Unicelular, bueno, biología, ahora que... Balato. Baina hori, egin genuela elkarrizketa. Izan zela movida bat elkarrizketa egitea. Zegolako hori, Lander Bilbon, Martin Sevillan, Tani herrian, gainera ni herrian kobertura oso txarra nuen. Baina lortu genuen dana ondo kuadratzea. Eta zelan izan zen esperientzia Lander zuretzat. Nahiko urduri nengoen. Joder, nahiko, ni benetan. Oso urduri. Es que nik hasi eran, banekien Arkakuso bat zegoela Amaraunan barruan. Bai, porque... Amaraunan bai, ez nekien justo programa horretan Amaraunan zegoela, baina sartu egin ziguten deira apur bat, elkarrizketa baino apur bat lehenago, egon ginen entzuten Amarauna apur bat elkarrizketa baino. Eta hori entzunen Arkakuso, eta lasaiago nengoen, porque al menos Arkakuso dago ezagutu egiten gaitu. Eta zuek justo ez dakit elkarrizketa entzutu zuen. Bai, ni entzun dut. Zer iruditu zitzaizuen, en plan... Ondo. A ver, editatu dut, ez da? Baina... Zati horretan dagoela bakar, eta bere como pene sekzioa. Ze guai. Arkakusoren txoko. Baina, a ver, ondo itxegiten zuten... Soinua eta gauzatxo bakarrik. Baina, oso ez dakit, ni nire etxean negoen irratia volumena tope entzuten. Lehenengo izukaldan bai. Nire lehenengo aldia irratian eta izan zen bastante potente. Ni ez dakit, nengoen... Ez dakit, klaseko zerbait egiten eta justo itxegin zeuten taldetik eta txatu nintzen entzutera. Gainera eski, claro, gu gauden super urduri hitz egiten, super formal. Lehenengo esaldia esaten duena Martinek. Bueno, es que pilula gorria, que lo que no sé qué. Es que Martín literalmente... Sartu zen a machete. A tope, baina bueno. Osea, zegoen, Martin zegoen... Eta gainera zuen esan nahi zuen guztia. Bai, etxaron, Martin orain entzuten zaio. Martin bertan zauz, edo... Hilda dago? Agurra eta gore. Niri gustatu zitzaidan, eta ilusia genzidan zuei elkarrizketa egita, jo, eske... Kerrik asko. Guri be, de hecho, oso urduri gauden, eta entzuterakoan zura hotz Arkakuso izan zen, relax de, de hecho, Martinek be esan zuen en plan, eskerrak Arkakuso dagoela orain txilin. Baina bai, jo, eske zen nahiko tenso guretzat ez genekin nola izango zen elkarrizketa... Zuei elkarrizketa egita, edo guri bere lehen elkarrizketa egitea. Bueno, sí. Itzule gaitezka momentu batean.
Bai, de hecho, itzuliko gara. Pasatxan kataz. Bai. Bueno, hori gerora. Bueno, gerora. Baina, sin más, ez dakit, elkarrizketa egin genuen, oso ondatera zen. Ordenagailuak ditu... Zer? Argitxoak, bai, leda. Potenteak. Bai. Osta da... Eta zuri joan zer iruditu zitzaizun elkarrizketa? En plan, Ez dut entzun. Nola ez duzula entzun? Tio, Joane, oso txato. Markatu. Ez que ez dakit, ahaztu zitzaiden. Ba, orain youtubera igota duzu, orain ikusi behar duzu, Bai, orduan, bai, gero biarin linka eta... Ez que ikasten nago, bai. YouTube kanalera. Bebaigo dugu YouTube kanalera, gure bloga, Tracking Bai, Tracking Bloga, orain ikusiko duguna. Orain ikusiko dugu zuzenean. Bakarrik entzun behar duzu ni entzutearren. Bai, egingo dut, Egin zenuten... Zer nire lagunak asko entzun dut ja. Behar dut, alkakus entzutea, ez da normala entzuten. Bai, zentzua doka, bai. Bai. Nola, osea, egin zenuten bloga saria... Bai, atera zinen amaieran. Blogaren amaieran. Bai. Ezinen atera, atera zinen. Bai, ezinen atera blogaren amaieran. Ez, baina ezin nigun ikusi grabatzen. Bai, zuga atleti partida. Bai, hori da, ez. Beranduago etorri izan. Heldu nintzen berandu. Eskerrik asko errabitzaile. Geratu nintzen apur bat gehiago San Mamesen. Iñaki Williamsen gola ikusten. Osa, literalmente, esaten diogu Aritzi, oie, gonbidatu gaituzte, sari banaketa batzuetara, irabazleak gara, joan barko gara. Furbo. Ezin dut, furbo daukat. Derbi, tio, derbi, hau da, finala, no se que cojones. Ezin dut, futbol daukat. Literal. Eta esaten dit, bueno, lasai, bigarren zatian, irtengo naizela lehenago, puntual eltzeko. Bueno. Eltzen da bi ordu, Bueno, es que lehenengo esan seiretan zela. Eta seiretan izan zen. Eta seiretan zen, baina gero esan zenuten, 6 laurden gitxi. Eta justo aterako nintzen bosterditan San Mamesetik, eta esan nuen, zelan da bilori, ez dakit zer, ja, zemat falta da saria... Dako. Eta esan zuen txirulasek, esan zuen, ja emango dituzte oraintxe bertan sariak. Eta orduan esan nuen, bueno. Un poco itxusi, Auskalo. Ese agotea. Eman ziguten saria. Zamaten diguten lehenengo saria. Hasieran. Eta, en plan, eman zuten saria esaten, bueno, euskerazkoak irabazi du makete irratiak igo ginen argazkin egin genuen diskursoa, eta gero gaztelerazkoan hori hasi ziren nire lehenengo susmo zen zuen. Bueno, gaztelerakoan kompetentzia gehiago gondata nik esan dut. Zenbat kompetentzia gonda euskeran, eta efectivamente gaur sartu naiz web horri aldera, eta ikusi ditut podcasten listak. Baina benetan bakarra? Bai, eta gainera gainera izenak ez ziren... Puta madre, izenak ez ziren, en plan... Bale, dago ingeles ez izena orduan izan baliteke euskeraz egotea podcasten, no. Ziren guztiak izenan gazteleraz. Eta gero derrepente maketu irratia. Bueno, versus... Es que versus da justo gazteleraz irabazi egin duena. Hori zen... Eta de hecho, versuseko ez dakit nortzuk diren, baina... Ez ziren orkestu. Gurasoak bai joan ziren. Versuseko gurasoak joan ziren, eta versuseko gurasoak ezagutzen zituzten nire gurasoek. Ezagutzen zuten versuseko gurasoak. Nola? Nire gurasoak joan ziren ikustera sari banaketa eta elkartu egin ziren, ikusi zuten pertsona ezagun bat, haiek ezagutzen zuten pertsona bat, eta gero galdetu nioenean, oie, norekin egon zaret eta bai, haien seme alabek sari irabazi zutela. Eta orduan izan zen bastante en plan, no te creo. Qué harto, efectivamente. Historian irabazi ditugu 1.000 eurorik. Errazanak. Baina, esan bezala lehenengoa baina ez azkena. Osa, gugara literalmente de... Klik bat eta 1.000 euro irabazi egin ditut, klik batekin 24 orduan. A ber, baina, bueno, gure helburua da, urrengo urtean... Irabazi behar dugu egiten podcasteko... Ez, baina, bueno, dinot, beste jende bat... Parte hartu. Bai, beste... Osa, gure helburua da... Eukitzea rival bat, ez? Bai, hori da, beste podcast bat zuen... Aurkari bat. Baina ez dakit urrengo urtean aurkeztu halko garen. Bueno, jartzen digu. Ez gara podcast
revelación. Baina, eske, saria ez da podcast revelación, da Bilboko podcast oberena. Claro, es que gainera, Bilbon euskarazko podcasta zen bada. Baina, hori da, gehien harritzen nagoen, oza, egia da Bilbon gazteraz hitz egiten dela. Gehien bat. Ja, baina ez ja, egotea, euskaraz podcast ez gehien daude, egotea. eta Bilbon bakarrik egotea. Eta gainera, zuk ezagutzen Baina esaten badiazu mutrikun, bale, mutrikun agian ez egotea, uler dezaket, herri txiki bat delako, baina Bilbo tio da gigante eta inorpez euskaraz ez hitz egitea. Beste jende bat animatzea bere podcastak egiteko. También te digo, o sea, hemen adibidez, Platón eta... Gero Haciendak nabajazo, begiratu dugu eta ez. Ole! Premio, saria, 2005... 2005-etik bera baldin bada ez digute zer kentzen. Gauzatxoak esan behar dut honen inguruan. Vale, aia matzu maite. Nik hau komentatu nuen euskaltegian esan zidatelako, zorionak tal, eta esan zidaten berdin orain Haciendak sablazo. Eta nire euskaltegiko irakasleak egon zen EITB biko edo EITB bateko nola da, Trápame si puedes uste deitzen dela? Bai. Eta irabazi zituela 1.200 euro edo ez dakitzen bat. Bai. Eta Haciendak kendu zizkiola 400 euro. Baina guri emango digute bi tartetan. Bai. Orduan, bi premio... Bueno, esan behar. Claro. Ja. Ez dakit, baina eske, gainera ez dakit nola deklaratzen den, edo deituko dit Haciendak, en plan, kaixo, sari bat irabazi duzue. Olbidona. Ni da gogoratzen zara? Baina eske ez dakit zer gertatuko den, De literalmente. repente deitzen dizu Haciendak, ¿qué tal están los máquinas? Baina ez dakit. Baina, bueno, ez dakit orain badugu, deklarazioan. Datorren urtean. Baina, como que deklarazioan ez dakit deklarazio egiten? Claro, bueno, baina... Claro, eta niri ematen bedate saria eta funditzen badut dirua, gero deklaratzean, nola ordaindu dezaket? Depoltzikotik. Claro. Hala! Pues ez dut diruditzen. A ver, es que berez gastatzen baduzu. Zurea ez dena. Claro, es que ni gastatzen baditut 1.000 euroak. Eta datorren urtean etortzen da Hacienda. Eta esaten dit, ordaindu X. Zuk ordaindu bartizula. Txirulas, jarri aldiguzu Tracking Bilbauko bloga, mesedez. Bai. Vale. En efectivo eta bastante. Gainera, en billetes pequeños. Ego duzu bloga YouTubera? Ai, duela ordu bat, igo. Maletin batean eramaten dugu, eta gauzatxoak egin. Kaixo, Joso. Jarri dezakezu beste aldean, ez dakit posible baden. Joaneren pantailan, ikusteko justo pantalla hori ikusten dugulako. Konturatu nahi zain Martínez dago, da? Ja. Martín, ja, ez dago. Hilein da. Ez que eso zintla zegoen eta ez dekien. A ber, kontua da, kobratzen duenak, bere deklarazioan, Vale. agertuko dela. Bale, baina kobratzen baduzu derregorra... Zuko ordaindu bardozu. Diruro kobratuko duzula. Baina, Joso. Espabila. Bueno, ahora ikusiko dugu. Edo, Martín. dezakegu diruaren fluxua, Kaiman irletar. Bikoitzen zuten da. Martín. Broma da, obviamente. Hacienda. Bueno, pues... Bueno. Mañana, vale. Justo bidalate audio bat, bueno, ez dakit. Vale, ba, orain... Martín dago. Pues te sale a pagar edo a devolver. Baina eske, claro, a devolver da... A devolver... Normalean da, irabazten duzulako diru gutxiago denora da. Ez, normalean adibidez, pues, semeak badituzu, Ez ditut. egin baduzu inbertsio importante bat zure bizitzan, Maketo irratia. baina diruaren gatik. Pas 1.000 euro gastatzen ditugu maketo irratian, inbertsio potente. Baina ez dut izan behar dela, oso Gainera. gastu handia. Eta gainera izan behar da justifikatua, en plan, igogailu bat zure etxerako, etxe hipoteka bat erostea, horrelako gauzak. Justo orain izan da lo de... Bai, horregatik dakit. Ja. Baina zenbatero da. Urtero. Urtero? Bai. Paritero. No? Kontua da, ea retentzioak ordaindu dituzun edo ordura arte ez. Maketo etekinak. Ordaindu badituzu behar baino gehiago bueltatzen dizute. Mira, que ez dakit, ez que ez dut... Ez que ez dugu ezer gastatzen. Claro, ez que nik ez dut... Benez, ez dut dirura afaltzera sarreri. guazenean bakarrik, Hori da, jazta. literalmente. Ai, datu bat, gastatu. Ezin duzu. Ezin dugu. Beno, orain jarri ditugu be bai, Pues, prezioak, Bueno, hori ja saldu genuen aurrekoan. puntuak, eta pues daude berriak, ez? Bai, bekaldean dituzu Badago puntuak. bat
ni Wikipedia naizela, básicamente. En plan, puntos del canal, hainbat puntu bat dituzu, nahi bat duzue, pues, hori, investigatu azpikaldean eta gastatzeko aukera duzue. Sin más, como dato. Bueno, ikusiko dugu bloga? Itxoin, dagoela gure teknika. Ya prestago? Ya. Vale, pues vamos a blogar egin. ¡Ole! Se kalita. Ya tarda. Joan edau kongelatuta? Ez. Vale. Ez dakit bloga ikusteko aukera duzun, Joane? Bai, zuzenean nago Twitchen. Let's go, main! Shout out! Gaur izan dugu arazo tekniko. Tontoa nazela eta jarri tuit lau tuit txarto seguido. Universitatean esarelako gol, baina te he puesto a parir. Osea, neta. Osea, atzo bidali nion, asteazkenean bidali nion audio bat Landerri. Entzun nituen lehenengo 10 segundu. Minutu bateko audio bat, ez da inbesterako. Entzun nituen lehenengo 10 segundu. Eta audioan azaltzen dio dana, begira. Etorri ginen, Edu eta biok bilera batera, hau dana azaltzeko, bla bla bla. Eta esan nion, podcast hasiko da arratsaldeko 6:00. Ez que amaieran, gauzak importantea kasian eta askar. Eta zabaltzen dut Twitter, eta ikusten dudan lehenengo tuita da Lander tuiteatzen, podcast hasiko da arratsaldeko 5:00. Eta ni mira, tío. Es que ez ditut entzuten 5 minutuko audioak. Ja, bueno, es que da minutu batekoa, chico. Brother, es que bidaltze dituzu audio justo nengoean oso okupatuta. Bueno, ez da nire errua. Bueno, unibertsitaten basaude audioak txarto. Claro. Bueno, pues entzun dezakezu 2 ordu geroago. Baina es que egon nintzen egun osoa eta gero astu egin zitzen, encima. Txalo bero. Egun, es que, pausita, ¿vale? Eren egun, bueno, atxo, pasatu ginen, zueta biok, justo, eskailera, unibertsitateko eskaileratik horrela, eta ez ginen ez da kaizo, ez da ezer esan. No, baina, ez que, zuk ni ez, baina nik zu ere ez. Orduan? Porque esan zidan asir, tu. Bai, klasekide bat. Bai. Egin genuen literalmente. Bai, pero pasatu ginen... NPC movement. Eta esaten dit, tu, pasatu zarete, Lander eta... Osea, pasatu zarete. Baina, ia, txokatu egiten zarete, daramazue, ez da, zenbat urte elkarrekin, eta ez zarete, ez da, kaizo esan. Baina hori da la confianza buena. ¿Qué confianza? Sí, me acabo de... Literalmente, gaur goizean, Asibar eta biok autobus berean, ikusten dut Asibar, eta egiten diot. Listo. Saludo, en plan. Listo, es que ez da kaizo. Pero gure cruce igual izan zen flow, badakizu en plan anime batean gurtzatzen diren bi pertsonai en plan que se ven en plan sin inmutarse. Eta gurtzatu egiten dira de repente y como se... Vale, tío, suficiente. No lo soas. Bueno, jarriko dugu bideo. Bai, bloga. Vale, orain konteksto bloga hau da, hori, zapatu honetan, bizi egin genuena, hementxe bertan Bilborroken tracking. Denbora relatiboa da Freelander. Vale, ya está, eman play. Eta ongi etorri berriz ere beste maketu irratiko blog batera. Oraingoan gaude Tracking Bilbaoko sari banaketa barra bai, sari lehiaketa banaketa ekitaldi denetarik ez. Gaude Bilborroken, oraintxe bertan. Eta nominatua gaude Euskal Podcast Hoberenera, bai. A ver, pausatu momentu bat, bueno, konteksto jaba ganekien irabazi genuela saria. Baina gauden egiten os locos. Plan blogerako, deitu zidatelako, justo ez dakit aurreko egune, duela biegun, esanez, hori, irabazi genuela. Eta kaldera bidali zuen audio bat esaten, irabazi dugu, let's go! Eta hablan por curiosidad, ni negoen, de verdad, adrenalina a tope, nola hartu zenuten, entzun zenutenean irabazi genuela. Porque nik zenuen euforia gutxi. Baina euforia izan zen gehiago bizitza IRL. Es que, de hecho, gero Joanek, gero ikusiko dugu blogaren amaieran, esaten dio danean, oi, irabazi dugu, tal. Bueno, dauka Joane un pan sin sal, en plan, irabazi dugu. Bueno, ondo. Beste egun bat, bulegoan. Banekien, momentuan bai, postu nintzen, momentuan banekien. Baina, nola hartu zenuten, en plan, adibidezuk, Joane, nola hartu zenuen entzutean irabazi genuela? Por sorpresa, ez nolako espero. Mira, beste aleraterik bai. Justo, esan zutelako elkarrizketa eta pentsatu nuen, hau arraroa da. Baina, bueno. Ez que, ez nuen espero. Nik adibidez, negoen lagun batekin etxerako lanak egiten, etxerako lanak proiektu bat egiten, unibertsitaterako proiektu bat egiten,
eta justo ditu zidaten, benetan, oza, ezer esan barik, hasi nintzen bera besarkatzen, eta esate dit, baina zer gertatzen da, no seke, eta irabazi ditu da 1.000 euro. Eta gero jarri behar izan nion kontekstuan. Ditugula, barkatu. Por cierto, ikusten ari naiz, en plan podcast, eta gara literalmente badakizu meme hori dela, 3 ume, esarrita, ez da YouTubeko bideo bat esaten, Literal. Zosna eserekin edo zetarekin, debate soziopolitikoa. Pues ya está. Orduan zuretzat izan zen momentu berezia. Ni, iaia botatzen ez lehiotik, tu. De hecho, Edu erantzun zuen mesura 5 ordu geroago. Izan zen en plan, denok en plan, guato, guapo, no sé qué. Edu en plan, Mitik. guapo, qué bien, algo así, en plan. Ba, ez que igual ez du nugu kraberiatzen, justo niratu nintzen, ikusi nuen mesua resakan, eta nuen pizka datorobi, beraz. Norbaitek dio podcastiko berena. Es que normal. Literal. Irabazi dugu Bilboko podcastiko berena. Puki desnatu dio, debate serio, el meme. Bai. Eta gero main esaten du, Will Project duen karisma, baina misoginarik gabe. Eta hori da Martínez dagoelako. Baina, bueno. Jarraitu dezakegu bideorekin. Eta jartzen du, bakarra. Dio. Bai, jarri bidea, venga. Qué barbaridad. Zenbat? 100% real, no fake. Así que, guazen nintzen betuan, barrurantz ikustera zer dauen barruan. Presentaron ese día 2 personas. Bueno, dira Traki Bilbauko orkesleak. Zuden, haiek be podcast bat dutela, gazteleraz. Eta gu, itxaroten. Hori da gure Julen Maitia. Eta Ander, baina Julen ez. Hau da momentua. Proceder, tú das el de castellano. Sí, el 8. Como tú quieras. Euskerazko podcast onenaren zaria Maketo Irratia. Egin gero bainat bi geldik eta en plan, Landerren diskurtsoa bukatzen eta gero nirean, eta komentatzen ditugu. ¿Puedes hacer una fotico? Sí. Bueno, fotiko gauden, super tensos. Ni behintzan egoen en plan tenso de... Ez nekien zer egin. Ez duzu eser moztu, gainera. Ez dut eser moztu, da, en bruto. Joan, enora zeuden, justo saria hartxerakoan? Pues super tenso, edekerako segin behar nuen, nire orgutzarekin. Ez dekien nola hartu txartel gigante hori, super... Ez dago batera recto, osea, nire erruagatik egia esan da, baina... Eta gero ez dekin, pibat argazki... Ez que ikusten da hor, la altura, en plan dagoela, diagonal. Ez que Mira, Landerren diskurtsoa. Sí, Aquí nola erabaki duzuen, sekreterio erabaki duzuen. Baina, bueno, bai esker kriterio. Irumilatu komunitate osoari, ze lehenengo gunetik egon diagu laguntzen, eta bereziki irumili, Arkakusori, beti gondalako guapoiatzen inork ikusten ez gintuenean, orain ez diku jende asko ikusten, pero bueno, erraitzen dugu. Pausatu. Obviamente, margenio laguntza irumilatu itzeri eta iruneri. Egia da. Lehenengo momentutik, zuzenan gaudenean jartzen zuten tuitat, zuzenan gaudela, Arkakuso beti egonda gurekin oso jator probetatatu eginda, etorri da gonbidatu moduan. Maite zaitugu, Baina ez bakarrik Arkakuso, gara aipatzen ditugu gehiago, baina izan ditugu gonbidatu guztiak. Punki Desnatau, Xabe Alkiza, eta be aipatzen ez ditugunak, osea, Lur eta Miren, porque... Lasto Txapel maitira, Ilargi begon dela Rekizap, gure lehenengo gonbidatua... Patxiku eta Kalamua, hori bai aipatzen ditu dela... Bizkaia... Osea, benetan izan ditugun guztiak, eskerrik asko etortzatik. Espero dugu gehiago etortza hemendik aurrera. Baina izan zen pasada bat. Bai. Baina... Zugero esan zenian oso serio nintzela, baina... A ver, supongo zeudela tenso, porque hau ez da ikusten bideoan, baina nik... Pero si irratean gertatu zitzaigun berdina, bai? Ni diskurtsoan egoenan ematen, Landerrek emazian ukabilkada bat. Izan zen completamente nahi gabe, esen zuri eso... Claro, ni me lo tomé como indirecta de que pesado cállate tan ni... Es mi momento, no me callo. A ver, nik ez nizun eman nizun nahi gabe eman banizu. Eta nik jarraituko dut. Bai, no, si berdin da. Pero zoaz imeno, jarriko dugu diskurtsoa... Jarri. Zuek epaitu. Bueno, henik eta behin, esan behar dut, azkenean, bueno,
orain badakidala zer sentitzen duen Lady Gaga. Grammy bat jasotzen duen bakoitzean. Gora Lady Gaga! Ezin dagon, gora! Ezin dagon 5 minutu. Emakume bat aipatu hori! Vale, hori ez. Pero, en plan, Miley Cyrus edo Lady Gaga Nati Peluso aipatu gabe. Eimar nuen. Ez que gainera, oza, diskurtsoz nuen prestatu nuen egun berean dutxan. Negoen dutxan pentsatzen... Zertu zen nuen? Nik ez nuen prestatu. Oza, ni negoen dutxatzen eta esan nuen, bueno, praktikatuko dute esango dudana. Eta torri zitzaidan, nola ematen dute famatu diskurtso bat? Eta torri zitzaidan lehenengo irudia izan zen Lady Gaga hartzen bere Grammy bat. Eta esan nuen, ostia, pertsona bera. Orain sentituko dut Lady Gagak sentitzen duena Grammy bat jasotzen duen bakoitzean. Egin aldugu meme bat gu altzatzen premioren bila, Cristiano Ronaldo doan, en plan, premioren bila doan moduan. En plan, que altzatu egiten da. Bai, eta egiten duen, hori. No, es que dago como... Hori da Cristiano Ronaldo, no? Urrezko mojo. Egin bale duen zu, Oia, negia esan bai. Que dago horrela, esaten diote irabazi egin duela eta egiten du. Guztiari aguantu egiten dio, eta altzago egiten da, como traje bat. Jarriko duela. Paketu irratia ateratzen zariaren bila, izan dire bakarra. Bueno, pero egin dezake burrengorako. Buen vídeo. Baina, bueno, hori, negoera dutxa eta esan nuen, es que esan behar dut, me salió, bueno, de hecho gero, zegoen ama eta aita, eta esan nien, zer irutu zaizuen diskurtsa, ez daki zergatik aipatu zu Lady Gaga, baina, bueno, dira zure gauzak. Eta ni, pues hombre, bai, dira nire gauzak, bai, orgulloso de mi nire gauzak. Nire gauzatu zitzaidan, ondo egon zen. Baina, bueno, jarretuko dugu ikusten orain, Grammy bat irabazteagatik, ematei zute dirua? Bai, ez da. Hombre, pues bai. Eta, por cierto, Lady Gaga ez da Grammy gehien irabazi dituen pertsona da Rihanna. Beyoncé barkatu, sin más. Dato. Lander ematen du dato científico ni dato kultura pop. Gainera txarto. Barkatu, hasi behar. Horretarako zaudezu. Baina, bueno, jarraitu. Baina, bueno, no, serio. Baina bai hori, Landerrek esan duena. Eskerrik asko, izan ditugun gonbidatu guztiei ezoilik Arkakus hori. Bi bat izan ditugu Punky, izan ditugu Nadia Bizkaia, Zageran Kiza, Batxiko, eskerrik asko deni. Be eskerrik asko, makete horratiko parteide guzti, hemen ez gaudelako guztiot igota. Arn azpian beste hainbat daude, Martin be presente Sevillan dagoela. Eta... Martin Sevillan. Lehenengo saria, baina ez azkena. Gora makete irratia! Gelditu, esaten dut, bueno, denik eta behin, aipatzen dut Punky, esan sigurako justo aurreko gunean, oie, sari irabazten baduzuen mesedez aipatu, eta ni aipatuko dut lehena Punky. Esan didarako aipatzeko, eta aipatu nuen. Ez gaude guztiak maketo ieslariak etzera. No, oza, justo, gora ez ginen igoko, a ver, igo bai alginela igo danak. Bai. Igo alginen danak, baina, bueno, ez ginen danak igo, pues, ez daki zergatik. Baina, total, igo ginela justo hiru, behan gradetan zeuden gainerakoak, eta hitzegoen San Mamesen eta Martin Sevillan. Furbo. Eta hori, Martin ez daki non zauden oraintxe bertan, baina musuak zuretzako, porque... Martin, pum. No, emate dit pena asko, porque Martin justo gauza honetan beti da... Deitxe dut berriro Martin? Daitu. Zeratu deitzen. Baina ez dago, Discorden dago? Ez dago. Dau Discorden sartuta? Bueno, pues ez dakit. Ez dakit zertatu zaion. Emate dit pena asko, porque Martin beti dauz hartuta maketo guztietan, amorru handia eman zion gaztea sarietara ezin zenan etorri, eta orain be, oza, me da penita. Bueno, baina hurrengo urtean egongo da. Baina hurrengo urtean irabaziko ditugunez 10 sari gehiago, ganalgo da guztietan. Orain nahi, bueno. Ja daukagu... Lander esan datu bat, venga. Vale, oraintxe bertan gastatu dute Lander científico eta da... Zientzialari, oza, como que científico? Vale, zientzialari. Zenbat dut dato random bat. A ver, Lander, mesedez, nola da, Gernikako bombardaketa egin zenea, nola zuten izena
Zerati Gernika. Historia luzea. Legion Condor. Kontatu dezakagu zergatik Gernika. Bai. Eta gero jarraitu bideorekin. Porque brutal. Osea, geuden aurreko aste nagusian. Plan, 2022ko aste nagusian. Eta etorri ziren, bueno, eta goden, pues, sin más, danak korro batean, sin más, hitz egiten. Eta zeuden bi neska, ez genituenak ezagutzen, ziren, ez daki nongoa, Sevillakoak edo, bueno, ziren... Sevilla ez. Extremadura eta Ez, baina, gogoratzen duen, Bueno, ziren bi neska. Baina, ezagutzen zer dituzten aurretik. Ez, baina, ziren Zaiden lagunak. Bai, Zaidek ezagutu izitun komunean. Hori da, ezagutu izitun komunean. Eta total, pues Lander, beti bezala, zegoen holan. Si gainera niz negoen holan, zeu zertarako deitu egin zenidaten. Claro. Orduan, ikusi genuen, zegoela cierto feeling, edo, ez dut guztiz ondo goratzen, Edu eta neska baten artean. Bai zegoen. Edu di oraintxe bertan... No, hori izan zuen Martín triborratxo. Osea, Martín zegoen bastante moskor, esaten, bai, fijo. Baina bai zegoen. Baina, klaro, arazoa da, Lander, gure Lander maitia, zientzialaria da, ez soilik makete horretian bebizitzarrean eta zegoen soilik neskarekin hitz egiten eta zuen besteak sartza konbertsazioan. Porque nik ezagutzen nituen eta zuek ez, eta zauden bakarrik zauden beraiek biak eta Martin eta... Eta Edu nahi zuen hitz egin neska horrekin. Bueno, nahi zen nuen. Bai. Esaten ari da ez ez. Bai, Edu. Osea, ez egin orain, bai. Bai. Eta, klaro, baina zegoen Lander erdian. Orduan, ideatu genuen plan bat. Lander gustuko duenez, ematea. Baina justo egun horretan arkakuso zegoen. Ez, justo egun horretan ez zeuden. Aurreko gunean izan zen. Izan bai, justo aurreko gunean. Batu ginen aurreko gunean. Eta Landerrek gustuko dituenez datu kuriosoak edo bitxikeriak. No, ez nik, ez que, a ber, nire jatan zekana da... Osa, bakariko goratzen ditu dala horrelako gozak. Beste gozak ez ditu gogoratzen. Total. Ez dakit nire den egia. Ez dakit nire den egia. Dudatzen dut beti. Bueno, jarraitu. Pero bueno. Orduan, deitzen diogu... Pero badakizten banuatuko hiriburua. Deitzen diogu Landerri. En plan, Lander, momentutxo bat, galdera bat egin behar dizugu. Eta, claro, egin behar genion galdera bat, en plan, entretenituta mantentzeko. Eta, etorri zitzaidan lehenengo galdera, izan zen, Martín, Lander, nola zuten izena Gernikako bombardaketa egin zuten kasak? Eta nik, norbait ditu betarrakoak, hemen. Bai. Total, Lander, hori da Lander, hemen goian dagoena hori da Lander, vale? Eta Lander dio, hostia bai, tío, los míticos cazas de Gernika como bombardaketa, nola zuten izena, tío, C3PO, bai, hori, justo. Eta gu gainera les seguimos el rollo en plan, C3PO, hostia, bai, egia da, C3PO da, tal. Claro, nik esaten dut, plan, hasieran esan nuen, o sea, efectivamente, atera nuen a la primera. Pero lógicamente. De repente así, ikusi nuen, que se empezaron a partir el culo, zue guztiak gino. Pero zer egin dut, en plan, yo que sé, tío. Datuak eman ditut. Eta Edu bitartean neskarekin. Hola. Eta zenbat iraun zuen? 30 segundo, bai. Baina lortu genuen 30 segundos Edu interakzionatzea emakume batekin. Kromosoma XX batekin. Tío, pues si ni joan todo doblado. Ya está. Pero que no lo soy ya txakurrarena. Utzi. Baina, bueno, bukatzen dugu blogarekin, utzi dugula horren pizka. Osa, falta zaigu justo amaiera. Osa, erain falta de nada. Bai, justo amaiera. Bueno, a ver la tabla de surf está. Guau, pesa, pesa mil. 500 ahora y 500 después. Nada, pues bastante elegante sin el castellano que Gernikara de fiesta, muy elegante. Un poquito más decir. Yo he metido elegante. Es para verse. No sé si han metido. Bueno, no, te vas a creer lo que ha pasado, pero me voy yo. Bueno, va. Dígame, Joane, cero expresiva. Ole, equipo, txalabra bat guretza! Eta aldi berean, Serbia, Athletic B,
Herrera 0, Oraindik ez dira, basi. Baina, bueno, serionak guretzat. Maketo irratia berriz ere lortu egin du. Bueno, berriz ere ez da gure lehenengo aldia, baina esan bezala, ez azkena. Zeo zer esateko Lander. Beiratik kamerara, irabazi arte. Irabazi dugu, ja. Hori, irabazi dugu. Hori, musutxoak. Eta urrengo... Seguramente izan gara bakarrak aurkeztu garen. Ez gara izan gara, ez bakarrak, onenak. Esan du epaileak. Onenak. Eta urrengo arte. Ya está. Bueno. Cinema. A ver, izan zen... Emoji cigarro, cinema. Izan zen blog nahiko kutrillo bat, baina jo, nahi nun grabatu. Ez que, egin behar ditugu eduki gehiago. Bai, joan bergara Bilbotik hor galdetzen jendeari. Pues bai, baina eski esaten dudanean, zeo zer grabatzeko, has de salir. Nah, tío, no. Esan nuenean grabatzeko blog hau, hasi zen Julen. Nah, mejor no, sí, total. Lander en plan, nah, gaur ez, si hau kimaz dara, tal. Jo, mira, zergatik ez. Vale, edukiak. Ja. De Beibus. Por cierto, dira... ez, hostia, dira. Bora dugu. Eta jo erakustu pasadiala, barkazki bat, maketo, ikusi. Ora. Zenbat garen eta ez dizuet esan. Baina hau da, maketo irratiko 40. saioa. Heldu gara 40 kapituloetara. 40 ala 50? 40. Tu, baina berdin, Akaba que berdin. 40 da... Habrá 40 garrenean. Oi, gamatatu... ez, baina 40... Egin ditugula pilo bat, oza, da una barbaridad. Joder, baina... Itxaron beste 10 eta 40 Uda hemen dagoela ja. Oza, daude sin exagerar... Udan egin bargoko dugu maketo irratia? Depende, zerako altitu zuen. Nigatik, a ver, oza, nago esaten, ustaian alakoak agian ez, baina... Ustaian komplikaz. Eta ja guztuan ez. Egin dezakegu maketo bereziak, Xavier Alkizarekin egin genuen bezala, egin genuen maketo Summer Edition. Konbidatu dezakegu kantarien bat. Bueno, konbidatu. Rekatu egiten duela, eta TikToka daukala. Vale, ya está. Arkakuso etorri barko da ona. Arkakusoko etorri barko da. Egiteko zailo. Etorri bar da ona. Bai. Etorri ona, orain do... Hau bizi bar duzu. Bero ziltzera, porque ni orain txabertan nago... Ja. Eran dia egiten. Egia da egiten duela bero asko. Ja. Bero dia. Bera, egiten du... Ostia, nau. Izerditan blai. Nau potente, Nau potente. Musikutxaren bat egin, hori da. Horni dago. Eduki gehiagorako jarraitu maketo OnlyFansen. Hori da, zabaldu barko dugu. Venga. Eta OnlyFans oso izatea edu trukak egiten boligrafoarekin. OnlyFans itxela. No, baina egia da hori, daukagu solapako mikro bat. Erabili dezakegu kaletik blogak egiteko. Bai. Eta zer egin dezakegu. Azken ni pentsatu nuen, ia jendeari galdetxea... Botelloietara, tio. Horretarako ez demak gara gure. Horretarako atera bargara. Ja, horretarako atera bargara. No, baina jendeari galdetxea ia... Bueno, kaskoak daraman jendeari. Galdetxea... Ja, bai, badakit, baina zenbatek... ETS counter. Euskarazko kantak entzuten. ETS music count. Edorla zerbait, euskararekin relazioa duen, edo... Ez beatbox, ez Mercedes. Esa de bilatzen. Tu, ese. Ez dakit. Mercedes. Ostia, beatbox! Mila punto ditu txirulasek. Vale, basi barko gara. Ostia, mila punto, tu. A ver, vale, nori hartzen du basea. Dira 30 segundo. Mira, Joane, jarri basea. Beatbox da gure base. Nola. Ez. Horretan... Nola. Ez que... Jarri basea egiten duzula ondo. Baina kamera gabe... Ze base. Egin behar dugu beatbox, jo que sé. Tapatzen dizut. Gaten nahi zorrata, ya está. Bai. Pero a ver, berdin du? No, baina ni... A ver, Lander, baina egiteko zuta biok bakarrik pues ez dauka zentzurik, la cosa da... Utziko dugu.
Ez que kukutre, zertan behar dugu beatbox. Ez badugu beatbox egiten. Es que falta da Martín, tío. Martín ematen dio... Ai, agur Arkakuso. Agur. Mosutxoak. Que, por cierto, ez dugu kontatu, baina bihar berriz ere irratiragoaz. Hori kontatu aldugu. Ez da. Baina, bueno, noticia. Leak. ¿Cómo? Kontatu? Leak nola da euskaraz? Filtrazioa. Filtrazioa, ez da. Isurpena. Santzeski. Uste dut kontatu aldela. Osa, ez da en plan movida, no? Sin más. Ala bai. Ni uste dut berdin duela. Lapurketa. Puntuak bueltatu. Txirula serik, ezin txirula ez da gure realizatzailea, baina jazta, berdin du. No, si ditu beste, ez dakiz. Beste 15.000 puntu ditu. Baina hori... Azken ez dut datu interesgarria kontatu. Eta ez dut kontatu. Baina, bueno, hori... Bidala gaur arratsaldea mezu bat, Gorkak. Amarauna saioko... Esan gehiago, gauza gehiago. Pues igual ez dugu esan behar. Baina, zeratik ezin da esan? Pues ez dakit, pues igual... O sea, ez da algo top secret, ¿no? Irratira, sin más. Vale. Zerako matrimonio. Baina, Arkakuso dago esaten, en plan, berdin du. Osa, del karrizketa motxa. Vale, pues jango gara. Orain bai. Bari, bidali ala mezu bat, esateko ja, kontatu aldugun Euskadi Irratian, bueno, bizi dugun esperientzia edo zertan. Ja, bigarren aldia, eman berrikutia mararen taza. Ja. A ber, bazkide egiten ba gaituzte, Arkakuso. Zegatatzen da. Ez dakit. Behar dugu atal bat, bertan. Eraman dezakegu atal bat, edo ez dakit. Ziria 5 minutuko bat. No, baina nago esaten urrengo kapituloetarako. Urrengo kapituloetarako, bai, konbidatuko gaituzten, eh? Noski baietz. Autokonbidatu inzara, zu. Bai. Baina hori, itxegengo dugu, pues, sin más, bizitakoaz, izango da gauza motxa, laburra, 5 minutuko zerbait, baina bueno. Arro gaude berriz ere Euskal Irratian, bueno, Euskadi Irratian. Euskadi Irratiak asko da. Baina, egon gara. Oiartzun Irratian, ala orkesten du Ilargi. Gure Ilargi metxiak. Bai. Zer dago? Posteun punto, zergatik posteun. Bai. Zaudeu paritzen puntua? No. Ezin ditu peritu puntua. Puntua... Nahi duzu irten? Ondo da. Edo beñat, ez dakit. Zema pertsona daude? Etorri hona baten bat. 8 pertsona, euki ditugu 10 pertsona gure piki. Bai, 6 reveal. 8 pertsona. 6 reveal. Baina ez dakit zer gehiago kontatu, uste dut ja kontatu dugula ia dana. Joane, kontatu zure Santanderreko anekdotaren bat. Entretennos. A ber, gaur nahiko egun... Hori da, jarri dezu taldetik egun oso txarra izan duzula. Zer gertatu zaizu, kontatu alba da. Ezak izanetik, nire mugikorra zoratuta dago eta iratzar gailua ez dut funtzionatzen. Beraz, ernatu naiz de milagro, klasea baina 13 minutu lehenago. Txaferetuan nintzen, baina joan nahi nuen. Porque mi informatika oso zea da. Vale, superaztean jaztik nahiz banoa eta dakizu zer eraztu zait. Zer eraztu zaizu? Ba, euskal ezak izan bat beta horreko, baina, orduan justo, ez ditut eraman metorreko, eski, ninguna, ez ditut eraman. Egun nahi zol klasea horrela. Eso ez ikusten super lokartu da gainera, super teto egin dara kolo, ez dut hartu kafea eta zer, ba, intetriez klaseitik. Baina, eski, orain banoa, ezak izaketatu zaila gero. Ah, bai, gure honak heli hau. Gero, izan ditut praktikak aratsaldean. Eta, izan super barrela gero. Egin bide dei bat bizukideak. Eta arduan, pues kolgatu nahi nuen, baina ez dut kolgatu, eta duan, hasi da, biodeia, eta ni praktikan justo hasten. Eta ez duten da, guapa, guapa! Eta nire ama, eta irten naiz klasetik itxaltzera. Eta duan, itzuli naiz klasetik, bueno, prakticatik etxera, eta bidaia, bitartean, nire egiteko Santanderen beti aize handia. Pues jandu pedazo bitxo bat, tori zera aurpegia, eta azreiz espurka, eta bezatu mea, bano, etxera, ora etortzera eta nire pera kontatzera ere. Eta hori da gutxora, bera. Nire hori. Mugikorra, bat ezin mugikorrak, ezak izatatu zaion, baina petatu zait bi alditan do. Hori izan da dela. Eta zelan zegoen moskitoa gozo zegoen? Ez dakit, ez nire estulka, batean, gero aizea, aurpegi ailea eta hori guztia, eta ez dakit, azeretu naiz.
Zapore hon orduan. Egun, ederra. Galdetzen digu punki desnataok zer dira puntuak. Osea, podcast, bueno, edozein Twitch kanal ikustagatik ematen dizuete puntuak. Puntua batzuk, eta puntu... Oiek kanjeatu aldira. Nahi duzuna, osea, duzu behan streamer berak jartzen dituen... Adibidez, bat ditugu... Hau, destacar mi mensaje, hori da por defecto etortzen dena, Lander zintxaleria esaten duela datu random bat, beatbox egiten dugula teorikoki beatbox, baina hemen jendeak ez du nahi beatbox egin, nahi? Zote hartu? Gero, telefono deia, 1500 punto gastatuz gero, gastatu du norbaitek zintxaleria. Berriro? Norbaitek. Ah, norbaitek. Esan datu bat. Datu bat. Burura etortzen zaizu lego gauza. Bueno, esango dut nik ez dakit de movidas científicas, baina badakit Billie Eilish izan dela Grammy bat irabazten, Grammy bat irabazten izan den pertsonarik gazteena, 18 urterekin irabazi zuelako Grammy bat. Noiz? Aurten? Ez, aurten ez. 18 urte genituen. 18 urte genituenean, hori da, irabazi zuen kon bere diskoa de... de... Bad Guy, hori da. Eta irabazi zuen hori, eta da, irabazi zuen rekorra. Eta Olivia Rodrigo? Zemat urte. Ja, 17rekin. Ia norrut deituko du, Baina ez du Grammyrik irabazi. Bai? 17? Baina emiretzi zituen. Porque gure adina du, bai. Ez, bat guztia uste dut. Sí, hombre. Uste dut, Uztot, egin zuela boom, uztot hausea naiz abesterekin. Bai. Da abesteretan oso 16 urte zituela edo horrela. Edo nago, super gaztea zen. Irabazi zuen, bueno... Jarri dira zuen irorpegian txirulaz txakurrarena. Bueno, de hecho, Punky Desnataok kanjeatu du telefono deia. Nik abazortzi urte nituenan Elon Muskek... Telefono deia? Martin. Baina... Ja, ez que Martin ez da... Zartuz bada ez nora pura, ez dut uste. Deitzen dio norbaiti? Arkakus. Libre de mokotik. Norbaituko dugu. Arkakuso ez. De hecho, Surafrikan hitz egiten da Afrikako originario baten... Baina ez da berari deitxa. Ez dut emango nire telefono zenbaki edo nori. No, berak zuri. Eta zuk deitzen ez, osea, irakurtzen baduzu, jartzen du. Gura duzuen norbaiti deitzen diogu telefono zuzenean. Pues orduan berak esan behar du, no? Esan hori deitu nahi diozu. Martin! Martini deitu. Bale, baina Martin uste dut ez duela hartuko, ja hori da berea. Saiatu hartzen, osea, deseatu deitu. Tu, bai, esan du. Esan du Martine baietz? Ba, deituko dut. Ba, deitu zu. Martin lagunentzat. Jara altaboza. Mira, eskatek eta sartu gaurkoan. Ah, bai. Kaixo, Martin! Zuzenean zaude. Zergatik ez zaude Discorden gaur? Baina, ez daki, gainera zaude sartuta, baina zaude silenziatuta. Eta ez dakit, kontatu pizkat, zer iruditu zaizu Maketo Irratiak Traikin Bilbao podcastin lehiak eta irabaztea? Eta Punky Desnatauk esan dizu deitzeko, zerbait esan nahi dizu Punky Desnatauri? Eta bueno, bukatzeko, ez dakit, azkenengo hitzak edo esperientzaren bat kontatu nahi duzu, ez dakit. Hale, eskerrik asko benetan, Martin. Eskerrik asko, Martin, txalo bero bat. Txalo bero bat, Martini. Eskerrik asko. Bai, hasta hor duzue telefono deia. Hautik tokerako potenziala deko, Bai, ia esan da bai. 100 minuta? Hortu bat etan abi, perfecto. No, ordu erdi, falta zaigo, baina, zehan dago. Kontatu nahi du gauza bat. Bai. Ojo. No, es que... Altuago Bueno, a ver, es... No, gaur,
nengoen goizean mekanikako klasean, ariketak egiten, eta irakurri nahi dizuet ariketa bat, bale? Bale, ojo. Da nahiko... Bitxia. Bueno, agian Landerrek irakurtzen badu, agian da barregarriagoa. Ez, bueno, ez dakit. Bale, nahi dut irakurriko dut nik. Ilusio egiten dit. Bale. Bueno, bale. Lehenengoa. Da Doppler efektuari buruzkoa, oza, ez duzu ulertu bere zer. 9.82 hau, ez? Fizikari bat... Bai, irakurri nahi... Fizikari bat, putzu baten ahoan eserita dago. Telefono mugikorrean, maitasun sortzailea saiatzen. Telefono mugikorrean, maitasun sortzailea saiatzen. Maitasun sortzailea, zer da maitasun sortzailea? Osas, maitasuna sartzen duen zerbait. Bueno, maiztasuna. Ah, zera maiztasuna. No, baina jartzen du maitasuna. Euli bat zan, bale. Papelito bat. Bueno, jarraitu. 1000 hertzioko maiztasuna entzuten duenean, izango da maiztasuna. Telefonoa putzuan erortzen zaio. 2 segundu beranduago, bere burua botatzen du putzura. Osea, dago maiztasun sortzaile batekin, eta entzuten badu 1000 hertz, botatzen du mobila eta bera botatzen du bere burua 2 segundu berago edo. Ez que ez dutu problema ulertzen, Zer nahi duzu, orain egitea problema. No, si venga, ni ez dakit egiten problema. Bere ondasun preziatuena berreskuratzeko asmotan. Ah, bale, jausten zaio mugikorra, eta klaro, mugikorra da. Beste egiten du. Bueno, botatzen du putzura. Bai, bale. Gero, 9.500 hertzioko maiztasuna entzuten duen unean, isiltasuna egiten da. Telefonoa apututa delako putzuaren ondoan. Zenbat bizitza geratzen zaizkio gisa joari? Ez que porro, pero... Ez que ez dugu lertu. Gauza bat, justo... Hasi gara barrezka, porque... Ez dugu lertu. Eta gero, egin dugu beste problema bat, problema hori, ez que nutxetu da nahiko... Zure eta lur reaction. Eta gero, atera zegu beste problema bat, eta emaitxe esan da ambulantzia bat doala 10.000 kilometro abiaduran. Eta hori atera zaio irakasla ere. 10.000 kilometro orduko. Bide retarde. Así que... Ni kontatu bat dut anekdota bat? Ez. Vale. Gaur, hasi behar. Ezin kontatu. Bai, venga. Vale. Da anekdota bitxia. Ni nengoen oporretan, orain dela 3 urte, Portugaleko hegoaldean nire familiarekin eta godin kanpin batean Bugalopen. 3 urte, tu. Jo gara... No, 4 urte. Urrun, 6-7 urte. Anekdota. 6-7 urte. Vale, eta etortzen ginen ondartzatik. Orduan gauden arezoteeta eta utzatu berrinen etxean, no seke, no sé cuantos. Antoltzi. Ni nago bungalopean, lasai, eta de repente nire anaiak esaten du Sua. Eta momentu hartan zen jai eguna Portugalen, esan egun berezi bat Portugalen. Eta esan zuen nire amak. Esaten ega Sua, eta badako zu artifiziala kontatzen. Vale, pues urbiltzen da nire ama bungalopeko sarrera, eta efectivamente zen Sua, a secas. Esplotatu egin zen butanoko bombona bat, gure bungalobaren justo aurrean. Eta segun la pedazo de llama que ematen zuen zute forestal bat zala. Bueno, esaten digo, guztiok autora. Vale, aquí viene el pequeño detalle. Ni negoen dutzen. Erten zinen bilusik. Orduan, claro. Ez nuen ez toalla hartu, eta egin nitun 25 metro, korrika, oinutzik eta guztiz bilusik. Autoraino. Orduan, basikamente zegoen atea irekita. Orduan, ni nengoen biluzik, orduan nengoen korrika egiten, eta egin nuen el salto perfecto justo sartzeko autoaren barruan. Biluzik. Clean. Irukoa. Bai. Eta hori ikusten duenean butanazko bombona bat jartzen aizu dut. Baina, hori noiz izan zen, duela gutxi ikusi genuela butanazko bomboia bat, ez da? Bai.
Izan zen horren dela bastante. Zan nire nahiko txikia zen, orduan nien. No, baina duela gutxiz genuen ikusi butanazko bombona bat. Bai, joan ginen lagun baten etxera, ikusi nuen butanazko bombona bat. Ez, baina zuta biok. Bai, igo ginen etxe batera. Noren etxera? Amigo, etorri zeitoren burura. Anekdota parte bi. Joan ginen Mirenen etxera, Mirenek ditu 20.000 etxe. Joan ginen Mirenen etxe batera. Propietateak. Eta igotzen gara, eta nahi genurako txizagin. 20.000 etxe. Bueno, bai. Bai, 20.000 etxe. 25.000. Total, joaten gara bere etxera, nahi genurako txizagin, eta justo bere etxe hori erabiltzen zuen, gaz, bombonak, pues, beroa emateko etxeari, tal. Eta, justo komun bakar bat zegoen, Miren zegoen txiza egiten, eta gauden Lander eta biok kanpoan itxaroten. Eta ikusten du bomboia butanoa, eta igertzen da como super serio, en plan. Es una botella bombano. De bombano? De butano! Bombano! De butano eta nik bai, eta zertatzen da. Ez que ikustatzen. Eta ni... Zergatik ez, no sé qué, se mate sin más. Ez que dauka trauma bat horrekin. Eta ni... Baina, ez dakit, ni nire... En plan, nire etxean izan nun. Nire itite eta mamaren etxean, de hecho, oraindik botea bombano dau. Bombano, joder, ¿por qué digo bombano? Bombano. Eta sartu egin zara nire etxera eta zara urduri jarri. Eta sartu zen komunean atxiza egitera, korrika. Eta irten zenean, atera zen komuntik, korrika. Urduri zegoelako ikustatik botea putano. Eta egin nuen speedrun de etxiza. Egin zuen, baina superari. Ruseatu zuen. Bai, ruseatu egin. Literalmente ruseo. Ruseatzen uretra, euneko un... Latu txizaren abiadura eta acelerazio eta guztia. Parabola perfecta, tu, gero, sartu zinen bainoan, eta guztia... Baina ez dakit. Yesarrita egin. Porque soy un caballero. Yesarrita, pues nik ez. No, egin un perfecto. Oh! Ja, ez egin zona garen. Eta... hori, ez dakit zenbat denbora gehiago dugun, baina nahi dut komentatu gauza bat bukatzeko, hasi behar nahi duzu joan. Ordu erdi falta da, amaitzeko, oza, sortzietan arte gutxi digute. Nahi nun komentatu gauza bat ez dakit hau egia baden, mesedez hasi behar dut zure benetazko iritzia. Gaur egon gara hitz egiten arte ederretako pertsoni buruz. Orokorrean. Eta hor sortzen da hasi behar. Eta ni ez nekien, ez prejuizio, baina ezaugarri hau zegoela. Lehenengoa. Eta esaten didate, arte ederretan ikasten duten ikasle guztiek dira. Guztiak dira. Edo drogadiktos, edo gays. Eta hau ez dakit benetan bada. Ez. Konfirmas? Ez, badaude heterobasiko asko. Nik esan diet ezetz, en plan, ez, nik uste dut denetari daudela, no seke. Bai. Osa, a ber, badaude drogadiktoak, badaude heterobasiko asko. Nola dira heterobasikoak arte derretan? Ez dut imaginatzen un chico oscuro arte derretan. Ez, osa, kaniak eta horrelakoak ez daude. Uste dut, osa, ez ditut, osa, no sé. Eta zer margosten dute, heterobasikoak? Ez que no sé, osa, ez que no. Osa, aurten ikusi ditut heterobasiko gehiago. Uste dut direla lehenengo mailakoa. Baina badaude, en plan, pues... transformatu behar dira oraindik. Bai. Es que ez dakit, badira como más modo urbano, es que ez dakit bade modo urbano edo... Skate edo MDR. Literalmente el estereotipo de Pulp Fiction peliculón. Es que ez dakit nola saldo, o sea, es que... Ez dakit, no sé, o sea, arte derrak, pues bada pulpa. Orduan, ezaugarri hori edo prejuzio hori, aurre iritsi hori, ez da benetazkoa. Badago... Baina, zuk esango zenuke heteroen... Portzentaia basua dela. Bueno, hetero... Más que hetero, en plan... A ver, es que nik, o sea, esaten dut hetero basiko, en plan... Momento hombre. Momento hombre, ya, bai, o sea... Ya, parite que pues hori, pues... Hori galdetu barko zenuke, no? Hori bada... Como super gutxi. En plan, kopulua super txiki. Zuen karreretan, ari zure karreran, zenbat momento hombre dau? Guztia, no?
Tu, eske, ez dakit zer den momento. Digo, momento... gizonezko dauz emakumekin konparatu. Bai, dago, hori bai. Ez dut, aritz momento hombre etenga batean. Infinitu batean bizi dela. No, nirean, a ver, bagian gizon gehiago, baina gutxi. Osea, ez da, eske ni nago klasean fizikari eta gradu bikoitzikoekin. Osea, ez da ingenieritza, tipo, Samameseko ingenieritza bat. Itxegin dezakezu altu, sabe como joder, es que ez dakit zer. Ja, es que igual Samameseko ingenieritza batean emakume bat aurkitu. Edu, nola da ingenieritza bat ikastea? Venga, Edu, torri hona eta kontatu. Baina daude momentos heterobásicos. Osea, pertsonak normalean bizitzen, sin más. Osea, ni ez dut eserraz ikusten. Baina ez ikusten momentu horiek de... Furbotetas. Hori da. Pues ni ez dut ikusten, osea, ez nahi konturatzen. Zu kontau dia, zu batzutan... Pero ikusten dut de comportamiento. Bueno, pues hori da. Osea, ez dut eserraz ikusten de... sospechoso. Baina, zuretxatakian arruntagoa delako, edo oso arrunta delako horrelako... Bez, sin más. Ez dakit nola esan jarrerak ikustea. Ez que ez dakit zelako jarrerak esaten duzun, en plan, jarrerak de... persona turbia, edo de... A ver, persona turbia en plan asesino en serie es... Literalmente Edu. Es que, claro, Edu igual da prototipo. Eta Joane, zure karreran? A ver, nire klasean gehienak, bueno, gota gutxiago gara, jasan da lehenko kutsuan konbatuta. Gehienak neskak gara, osea, bai. Baina hetero basiko, pues, eske gute artean badaude gehi batzuk, ba, eta, pues, hetero, eske ez dakit guztien, pues, gustoak, baina hetero basiko, igual bi, soilik. Bakarrik bi, soilik. Eta zuenetan... Nire klasean dira guztiak heterobásicos. Guztiak? Guztiak. Zureak be, Julen? Guztiak, en plan, furbo, literal. Furbo diskoteka, furbotetas... Zeman neska da? Hau, furboleo bakarra nire klasean. Bi eta zeman zaile? Neskatia, Hogei. Eta bainatzu? Como 25, sí. Nik deskubritu dut formula bat unibertsitatean. No, pasada. Osea, deskubritu dut no gustatzen zaidala, sino que jendea kontsumitzen duela. Ni dut 25.000 formula ikasteko. Nik ez nekien jendeak ikusten zuela no ironikamente Formula 1. Bueno, nire klasean daude batzuk, Formula 1 ikusten duten. No, Formula entretenidua da. Shoutout Carlos Marcosi, bere gustukena dela Valtteri Bottas. Carlos Marcos, Zer, Joane? Ni pentsatzen bizirela. Carlos Marcos ez da ongietorria Makito irratia. Valtteri Bottas. Ba, ditxek ez dio esan. Nire karreran gehienak dira neskak. Eta nahu karrera batean Joe, pues bai. Ja. Bueno, nirean bedira gehienak neskak. Baina eske... Baina magisterion igual... A ber, bai, egia da... En plan, normalean delako... Ez dakit... Lanbide bat, non emakumeak oraindik gehiago daude, mutiak baino, baina gero eta mutil gehiago gauz. Zer? Ba, jarri du lan behar dut. Baina eske, hori, klasean gauden bitartean... Jarri zuzen. Klasean gauden bitartean, jendeak ikusten du ziklismo. Errepikatuko dut, jendeak ikusten du ziklismo. Baina hori ez da de hetero basiko. Baina ez hetero... No, bale, baina esan. Teoria de mente potencial asesino en serie. Baina txirrindularitza ikustea... Baina da ikustea bezala, baina da como... Nik usteko dut emazte deporte elegante de ikustea, no? Baina da, baina eske, lau ordu eta hori, ez duzula kulertzen. Formula bat ere bai, da... Lehenengoa gelditzen dena, galtzen. Baina hori eta ez dakina da, MotoGP da... Hori ez duzulako ulertzen, osea... Ulertzen bat duzu ondo dago. Formula bat, nire bai pentsatzen nuen zela, bueltak ematen eta badu bere. Gero, Carlos Marcos, nire klasekide batekin hitz egiten, esan dit, eske ez, benetan pilotoak, dauka bere, ez dakit nola esaldu, bere kotxea, bere trebezia. Bai, baina
Importantena da, atxean duen... Kotxea. Atxean dagoen taldea, esaten diola... Ez dakit zer, gero... Nire esan didat adibidez, Fernando Alonso oso ona dela, baina ezinezkoa duela irabaztea kotxe txar bat duelako. Orduan da, cosa de dinero. Baina hori da... Osa, ya ez da... Hori da ez da, en plan... Ez da dirua, ez que... Gertatzen dela da, que formula bat ezin duzu edozein auto erabili. Sartu bada reglamento baten barruan, orduan. Ingeniariek horrela egiten dutenek, saiatzen dira reglamentua limiteraino eramaten. Eta ez du irabazten diru gehien daukana, baizik eta da, oberen interpretatzen duena reglamentua da, League of Legends. Que no, es. Red Bull se pasa el reglamento por los cojones. Bai. Pero a saco. Baina eske zegoen mitiko de que urren urtean aldatuko da reglamento, orduan Aston Martin sartuko du pieza berri bat eta horrekin irabaziko. No sé, nire adibidez, enteratu nahizen orai, la 33, esas cosas... 33? Bai, Alonsok gelditu dira 3. postuan. Baina nire klaseko, en plan, formula bat kontsumitzen dutenak nire klasan, posik zeuden, 3. postua zela lo máximo, heldu alzen maximora, goian zituen beste biak, kotxe hain potentea zutenez, ezinezkoa zelako irabaztea. Osa, ez Alonso txarra zelako, baizik eta ezinezkoa zela horrelako kotxe bat superatzea. Orduan ez zela cosa de Alonso zen kotxaren movida. Beti da... Da League of Legends bezala, mi esker Lander. Ez que nik ez dut League of Legends bezala, porque League of Legends aldatu egiten dute jokua 3 astero edo 2 astero edo 4 astero. Orduan interpretazio berenak duena, pues ira. Hori baina, azkenean gero ere txirrindularitza, pues hor, tipo bat bizikletarekin, no, pero gero atxetik daude pi bat faktore, pi bat gauza ez ditugunak ulertzen, ez garelako ikusle... Ja, bero egiten du, Bai. Bera dau peinat zuladera, ekin ez dakizautik ez da kentzen zuladera. Lehen aldiz, aitzekin ados nagoela. Oso posik nago. Txalo, bero, bat aritzetat. Errepikatu ezakezue zenbakitzu... Esan dut, 23. Egun batean, ekarri dezakegu txirrindulari. Ez da posible izango, No. Ekarri dezakegu txirrindulari profesional bat. Ez dugu esango izena, baina ekarri dezakegu. Ezin dugu, ez bada. A ver, bere telefono zenbakia dugu, bere Discord kontu deitzen dugu bale, txirrindulari hori guztietea izanete. Bai. Lehen norbaitek kanjeatu ditu puntuak? Bueno, bai, Maia Martin deitu dugu, ezta? Bai. Izango litzateke... Hor dugu, gure txirrindulari maitia! Txalo, bero bat, Ya de chalos hasta arriba. Eta ez dakit zer gehiago, izke ya... Bueno, ya jongo gara maitzen, ikusten ari zareten guztioi nola iruditu zeizu podcasta. Izan da proba bat, oza, uber ez da piloto moduko bat utzin digula biguerroke probatzen. Urrengorako, posediatuko gara zeo zer edo atalaren bat ekartxa eta ni dut bat pentsatuta karriko nun gaur, baina ez dut ekarri. Ez dut abiok ere dugu beste bat prestatuta. Ez dute. Bai, que utzi aldigute astero, puntikidez. Bai, hori da. Baina igual astero estiraletan kontuzuki bargaz... Niteko ikusten dut, orokorrean, kamera pizkatu gara enfokatu ala hobeto aritzatez ere. Bai, hori... Eta, orokorrean... Baina audioa zelan dago, ondo, Audioa hobeto, edo txarrago. Eskirik ez dut entzuten, ez dela eskutzen dut bikoitza dena. Punki, no, baina gure hau, zuk entzuten zuen audioa da, zuzeneko entzuten gaituzu ondo. Nik entzuten dut Discordekoa. Hori. Eta ikusten dut Twitchekoa, entzuten dut baina Discordekoa nola entzuten duzu, ondo? Ya, se escucha, eso se escucha. Silencio. Bueno, hori, urrengo estiralean, bueltatu ingo garela ona. Urrengoan jango naiz, jatuko naiz joaten. Toma, dana ondo bada uste dut bueltatu. Principios hitz egin nuen gure Raúl maitiarekin. Bai. Kaixo Raúl. Nor da Raúl? Bilbo Rockeko lagundu diguna guztiarekin. Eta principios ostiralero egin alko dugu hemen podcastak, hemen nola da bestea, benetan sabizekoek egiten dutelako asteazken eta ostiraletan, baina... Esan ordua, no? Igual tokseatzeko apur bat... Bai, egite dutela gure... Baina ez dute egiten gure ordutegian.
Egiten dut goizean. Goizean, putísima madre. Baina arazoa, esan dit batzuetan, gonbidatuak ekartzen dituztenez, batzuetan gonbidatuek ezin dute goizean joan. Eta lehentasuna beraiek daukate? Ez. Osa, hau da publiko orduan, da gure hartan hitz egitea. Baina niri ez esaten badigute, benetan zabizeko, oie, behar dugu, justo. Eta gonbidatzen bagaituzte. Bueno, baina, movida da hori, esaten badute, justo behar dugu arratsalde honetan, guri egun bategatik bueltatzea berriz ere etxera zengo zer gertatzen. Osa, egun bategatik berriz. Egiten dugu etxetik eta etxetik egun... Eta igual, lortzen bat dugu gonbidaturen bat, ezin dena etorri, pues egiten dugu... Egin dezakegu etxetik. Baina, bueno, gure intentzio da, niri behintzat gustatuko litzaidak edena da, hemendik aurrera, bueno... Ea, beti? Hemendik aurrera, beti hemen egitea makete horratia, eta saiatzea hona elkartzen gonbidatuak. Eta igual ekarri dezakegu zerbait dekoratzeko. Bai, eske askoz guapoagoa da egitea elkarrizketak jendea hemen ondan izan da. Bai, nahiko dinamikoa. Bai, osea, hemen aritzek hitz egin du. Normalean sartzen denean, sartzen esatu du kaixo eta joaten da. Gaur hitz egin du. Baina gaur aktiboago ikusten. Atal bat pesatzen badugu eta adibidez PowerPointarekin nola aurkeztuko dugu. PowerPoint horretzen gailuan gure realizadore maestroa. Daukagu, begira, erakutsi dezakegu nortzuk dauden atxean. Ez dut hartuko kamera? Beinat ez duzu, behintzat sorbaldera erakutsi nahi. Ez. Vale. Oso guapoa da. Bueno, gero, zuzena bukatzerakoan erakusten dizugu joanen. Vale. Eta oza, Josu, esan duzu zure gurasoak ezagutu dutela Bezuzen gurasoak ere. Bai. Beraz, bizkat, communication eta haiekin zegoen. Joan gaitezke Berzuzeko programera. Bueno, baina hori da galdetxa bakarrik. Bueno, Bilbokoak badira ziurati... Bai, gaur egun ikastonan. Por cierto, jende asko horregatik dut zuen karrizketan oso euskara jatorrarekin hitz egin zenula. Baina, zure aitaz gain? Ez. Bueno, hori desagertzea. Aiorak esan zidan. Aiorak be? Que es un espero bilbotar batek hainon euskaraz egitea. Ojo. Orain behar duena da zebat agiria. Aben, eskorako eman zebat agiria? Ez du konbalidatzen Euskadi Irratean agertzea? Eske... Baina, bueno. Bari. Gutxi gehiago, esa... Jarri gura bestia, realizadore bat. Bueno, Jon Andreok, eskerrik asko. Gure lehengo maketo presentzial on batera etortzatik, egoki honetara etortzatik, benetan pasada bat izan da. Gustatu zaizue bat, gustatu zaizue. Apur bat, orain etorriko zara maketo erratiko zaio gehiagotan. Osa, gaur berez izan derako eta zara berriz ere botatuko. Eta bueno, atzeko gustatu zaizue hemen egitea dana. Nire txanditzen bai, ez da una pasada. Baina hori, eskerrik asko Jaun Andreo, eskerrik asko lehenengo maketo presentziala, bigarren maketo presentziala, baina ez azkena, hurrengoan arte, moderador Raid, hurrengo ostiralean, beste bilatu Twitchen jarraitzen ditut euskal sortzaile guztiak. Eskerrik asko benetan, hurrengo ostiralean, ordu berdinean, agian ordu bat denago, baina nordaki abisatuko dugu sare sozialetatik mesedez ari egon, ordu berdinean hemen egongo gara, gauzak egiten, a ber, sartu Twitchen, baina eta kez izena, bueno, itxoin joan, itxoin! Pero directo, ¿no? Pero vaya, sartu Twitch hor. Hemen bakarrik edatu Kaixo. Ez dago inor euskaraz. Pues nada, itxi zuzena. Agur!